Impresionantia! Lehen da bizi hartu arnasa, Maia Aranguren gabon. Hau oso legazpiarra da, egin diguzun ezpata dantzau. Badakigu noiztik edo egiten den hau legazpi inguruan? Lehengo aztarnak 1624 urten dare. Pentsa, dago oso errotua hau legazpin. 1624. Gero nola baitzuen ardura izan da, hau berreskuratzea, ezta? Hori da, bai, 70 eta 80garren hamarkada ingurun, legazpin bidantza talde sortu ziren, sustraiak eta korosti dantza taldea. Eta arrezkeroztikan, bidantza talde hauen lana izan da, pixkatxo bat, berreskuratzea. Elkarlanean gainera, dena batera. Eta zion gaur ere alaxe aritu zarete? Hemendik aurrera ere jarraitu horrela. Amaia eta konpainia, sustrai eta korosti, eskerrik asko eta gabon basa. Nahi duzateko.